Bai, nik uste entzuteala ez. Niri egun on guztioi, ongi etorria ematea tokatzen zait. Hemen dauzkagu, goazen liburu bildumako lehen alearekin zerikusi zuzena duten hainbat pertsona, lehenengo Jasone Osorobea idazlea izan dana, eta Aurelio Erdoziain editorea, eta Itziar Gomez goazeneko zuzendaria dana, bai. Zergatik hemen eta zergatik Gipuzkoako Foru Aldundian. Guk aurreko legealdian garbi ikusi genuen hutsune nabarmen bat zegoela ikusentzunezko edukiei dagokienez, gure haur eta nerabeek kontsumitzen duten ia dena gazteleraz dela eta neurri oso txiki baten ingelesez eta euskeraz ia batez, EHUk ikerketa bat egin zuen eta 10 ikusentzunetik 7 gazteleraz ikusentzuten dira, 2 ingelesez eta bakarra euskeraz, beraz hor hutsune nabarmen bat zegoen, bai hizkuntzari dagokionez eta baita ere kulturari dagokionez. Bestelako kultura batzuk kontsumitzen bai dituzte. Eta erdiak ETB bata adibidez ez du ikusi ere egiten. Hortik abiatuta bideo sortu zen, bideo etorkizuna eraiki zen eskutik, ikusentzunezko eduki propioak sortzeko eta bideo martxan da, eta hortik goazenekin eukidegun kolaborazioa oso estua izan da, arrakastako produktu badelako, gure nerabe eta aurrek ikusten dutena, arrakasta handia duena, eta gure hizkuntza eta gure kultura konsumitzen dituztelako, ezagutzen dituztelako, eta gainera bizi-bizin sentitzen dutelako musikaren bitartez, gaur eguneko gaiak ikusten dituzte eta arrakasta handiko produktu bada. Horretan pauso bat gehiago emana izan dugu eta liburu bilduma baten lehenengo alea gaur ezagutaraziko dugu eta zentzu horretan nik eskerrak emateaz gain eta zuek aurkezteaz gain ikusten gaur tokatzen dena da liburu honen inguruan informazioa ematea eta beraz ez dakizinak itzengo du nire ondoren, zeuk Aurelio, baina bai esan azpimarratu nahi nuke Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat garrantzia handiko kolaborazioa dana zuekin egiten duguna, eta gure itxaropen guztia daukagu gure nerabe eta txikiengan, eta produktu hau benetan ona da gure herriarentzat, eta beraz zentzu horretan zorionak. Aurelio. Eskerrik asko Ede Mendoza, zuen etxean egin diguzuen arreagatik. Normalean, ohiturik gaude, bai telesaiak, bai filmeak, liburuan horretu daudenak. Gu kontrako bidea hartu izan dugu, genekien zegoen produktu bat arrakastatxo dena, gaztetxoen artean, goazen, orduan pentsatu egin genuen, zergatik ez egin liburuak, zergatik ez egin. Orduan, pausoka produktuarekin hasi ginen berbetan, eta, zepoitatea zeuden hori egiteko. Zaten genuen berez gaztetxoek zuten gauza bat erakargarria, interesgarri, errazago hartuko zuten irakurtzeko. Eta orduan beratu zitzaigun noregin eta iruditu zitzaigun idazlerik egokiena Jasone Osorobea izango litzatekeela. Orduan liburu berbaiteko, lehenengo tamen itxingo izue Itziar Gomezek, da goazen telesaieko zuzendaria. Bai, kaixo. Eiderrek lehen esan duen bezala oso importantea da gure gaztetxoi eskaintzea euskeraz, edo fikzioa, edo bintzate euskal munduan murgiltzeko produktuak. Goazen bide hortan abiatu zen, eta egia esan, pasan ordua beste pauso bat egiteko, bai diputazioari esker, bai Alai Argitaletxea etorri zitzaigun guri, pausokari, egia da guk ere buruan izan degula, gaur egun gaztetxoak ohituta daude teknologia berriekin, guk ere egia da goazen pantailan aurkezten dugu, gero apa ere badago, hori ondo dago, baina paperezko euskarria liburua oso importantea da, badakigu gure aurrek gaztetxoek irakurtzen dute, eskolan ala bideratuta, baina behartzan ere irakurketa gustagarria ere ez da bultzatzea, eta goazenek badu hori, fenomeno bat da azken batean, eta Alai Argitaletxeak nik uste dut ere asmatu zuela, gugana tejoka etortzen, eta guk ez genuen zalantzarik izan. Paus hori egin beharrekoa zen, eta oso pozik gaude, eta idazteko ere zein egokiagoa Jasone Osoro baino, gazteek ezagutzen dute, liburu arrakastatsuak ditu, guk ere ezagutzen dugu, gure hainbat produktutan ere lan egin izan du,
eta orduan emaitzarekin oso pozik gaude. Espero dugu gure goazentzaleok ere gustora hartzea, eta gainera badu gehigarri bat, ez da hemen liburuan ikusten dana edo irakurtzen dana, ez da telesailan bertan agertzen dana, orduan horrek badu pizgarri bat irakur mina pizteko, ez? Hemengo lehenengo alean kontatzen dugu gure gazte berriak, ez? Aurten ziklo berria hasten degulako gure gazte berriak nola iristen diren basakabira, ez da? Eta orduan nik uste dut gauza berrik deskubrituko dituztela irakurleek, eta, bueno, espero dugu hori gustozko irakurketa izatea. Eta, bueno, hurrengoak ere gogua piztea, eta hala, espero dugu Durangoko azoka inguruan hortan, bigarren ale bat ateratzea. Eta nik uste, oso eskertzekoa dela, ez da, bai diputazioa, eta goazen bultzatzea importantea da, esan duen bezala, ez da, Eder Mendozak esan duen bezala, importantea da gure gaztek, esaten du, bai, euskeraz egiten dute, badakite, baina euskeraz bizi behar dute, eta hori, goazenek nik uste dut, ez, nire uste xumean, hori lortzen duela, eta baliatu behar degula hori ere, paper euskarrian eta liburuan eukitzeko. Honekin ez. Bueno, egunon eta mila esker etorri zatenei, gaude batzuk, amen, hasi eske. Bueno, niretzat importantia da kontatzea nola hasi izan hau, labur, bai. Ze hau enkarguzko lan bat izan da niretzat, eta akordatzen naiz egun baten deitzu ziala Aitorrek, ordogan batek, Alai Argitaletxeko beste kideak, eta bera kontauzian, bere alabakin ikusten aizala goazen, eta hor etorri zitzaiola burura, ezta? Orduan, irutza jata oso ideia, oso irudi politxa bala hori zetanak, zeme alaba dauzkagunak, nik bi alaba dauzkat baita ere, nik ikusten dut, nire alabak nola gotenian telebistan zain, goazen noiz hasiko dan zain, tartekani beraiekin, orduan, horren inguruan sortzea liburu bat, bilduma bat, idazteko ideia irutza jata, oso politxa gara, ezta? Zentzu hortan, niretzat enkarguzko lan bat izan da, eta neurri baten lehenengo aldia izan da, ze aurretik zerbait idazteko enkargua jaso izan dutenian gehixu izan da proposamena edo eskaera. Kasu honetan enkargua izan zen, ja abia puntu batekin, pertsonaiak inda zeudelako. Ez da gauza bera zerotik hastea edo, baina marka bat, produktu bat, pertsonai batzuk aldez aurretik inda daudenian. Nire literaturan gainera, niretzat nik liburu bat idazten dutenean importanteena pertsonaia dira. Irutza jata importantia bada gauzak nori gertatzen zaizkion, zer gertatzen da baino. Eta asko gustatzen jata pertsonaiak sortzea. Kasu honetan, pertsonaiak indazetozen. Eta abantaila bat izan daitekeena niretzat izan zen pixkat, ez dakit dezabantaila, baina zailaua. Ze gainera, pertsonai berriak zian. Ez naukan aurreko temporadetan agartutako pertsonai hoien berri, baizik eta zerotik hasi behar nintzen. Neri, Pausokak, Xabi Zabaletak bialduzizkitzen gidoiak, pertsonaiak, zeintzuk zian, izenak eta abizenak, gutxi gora berako bat, baina oraindik ezien ezurrara gizkoak, nik beraien berri ez naukan zertzela da batzuk bakarrik. Orduan, ia egituratu behar izan aban historio bat, oraindik ezagutzen ez nitxun pertsonai batzuekin, eta gainera ezian nik erditutako pertsonaiak, zian beste batzuk erditutako pertsonaiak. Baina bezale batetik erronka politxa zen. Eta nik nire lana zen pertsonai horiek aurkeztea. Eta zentzu horretan zailtasuna zen gainera pertsonai horiek aurkeztu behar nitxulak testuinguru oso konkretu baten, eta testuinguru hori zen, bidaian, basakabira bidaian doazela. Errepidean, batzuk kotxez, beste batzuk autobusez. Orduan, basakabira iristen doazen bitartean, aurkeztu behar nitxun pertsonai hori guztiak. Nik antolatu naban dana pixkat, road novel moduko bat osatuz. Hau da, zer gertatzen da errepidean. Orduan, inabana izan zen, indotena izan da, kontatzen dutena da, kamioi bat gurutzatuta geratzen da errepidean, ondorioz autoilara sortzen dira, egon bidadia desente denbora hor bide bazterrean geldi, autobusetik jeisten dira, kotxetik, hor gurutzatzen dira pixkat guztien bizitzak. Azten dira hor loturak sortzen, azten gera pixkat ezagutzen, pertsonai bakoitzan izaera nolakoa dan, ze pentsatzen da, gero basakabin gertatuko dan hori ere pixkat gehiago ulertzen. Nik uste pixkat
helburua dela batak bestea osatzea. Ikusten dana liburuan agertuko da, ikusten ez dana liburuetan kontatuko da, beraien pentsamenduak agertuko dira, zergatik basakabin modu baten jokatzen duten, jakingo da. Azken batean, pertsonai horiek basakabin ez daudenean ere badaukate bizitza bat. Eta hori izango da bilduma honen helburua. Bai. Eta nik uste dut opari bat bezala hartu behar dutela goazen zaleek. Zeni badakit zer dan, telesail bati engantzatuta egotea, eta temporada bukatzen danean urrengo temporada hasi arte orzain egotea, ez da nik uste ditxun dira labak ere nola goten dian orzain. Orduan, bueno, liburu bilduma hau pixkat izango da modua, jarraipen bat emateko, ez? Eta behar bada batak beste elikatzeko, zeneiz eta nik hasieran abia puntu moduan eukidoten egin dagoen zerbait, batek daki aurrera begira, sortzen dituztenean gidoi berriak eta ideia berriak nik emandako pauta batzuk edo nik sortutako bigarren mailako pertsonei batzuk ere igual erabilgarri izango dira, ezta. Orduan, eta por supuesto irakurtzaletu, bai, ikustea erabiltzea marka bat, ikusten zuteko marka bat, telesail arrakastatsu bat. Telesail honek lortu du nerabeak ETB batera gerturatzea. Eta ikustea euskeraz ere gauza oso duinak egiten diala, entretenigarriak, baloreak dituztenak, berreskuratu musika, euskal musika, gaur egun entzuten eztan euskal musika bat, eta orain dator liburua, orain dator literatura, eta orain dator baitere ikusaraztea nerabei eta gaztei irakurtzen ere, euskeraz irakurtzen ere, ondo pasatu dezaketela, eta gainera gauzak ikasi. Orduan, nonbiskat zubi moduan ikusten dut. Tokatzen zan, eta iritsi da. Horregatik ere izenburua. Iritsi dalako liburu bilduma, eta pixkat liburuari helduta iritsi da autobusa, hainbat gora beren ostean, basakabira. Jasone, aktorek ere irakurri dute ezta, liburua, eta gaina jakiminez iaia ze idatzi duen Jasonek, ez? Bizkat, ia ze idatzi duen. Eta baina begira, nik gorkakin ez batzuk ez, igual bere pertsonaia, baina nik gorka badaukat, orduan datorren urtean agian, izango de zerbait, izango de maitasun konturen bat, orduan horre ere beraiei ez, piztu zaie bere imaginarioa, eta orduan, gorka, baina badaukat auzoko bat iker, eta horrela gauza oso kuriosuak eta oso politiak sortu dira. Orduan, zuk esan dezuna, igual zuk ere emango diezu, ez da, ez dakit, gidoilariei alako bideren bat, zirrikituren bat, ez da, sortzeko, hortaz azken batean. Betxu, nik beti esan dut, beti esan dut, azkeneko urtietan esaten nahi izan gauza bada, nire proiektu betegabeko bat dala, egunen baten nire liburu bat, pantailan ikustia, hondekan ez da lortu. Hasi naiz, beste modu baten, ez da, lehen Aureliok esan dagoen bezala ez, kaso honetan telesaila badao, nik hori osatzeko liburuak idatzeko ditut, bada gerturatze bat, ez da. Eta gero, izan da prozesuan ere bai, nik gidoilaria ere izan naiz, eta formazio ere badaukat, eta pixkat uztartu da liburu honetan bi horiek, idazle izaera eta gidoilari izaera. Zuzelen esan duten ezaugarrien gatik, ez? Batetik ikusentzuteko produktu batetik datorrelako, pertsonaiak indan itxulako, eta inkonstienteki idazteko orduan nik nire buruan estenak eduki ditut. Orduan, gero prozesua izan da, idazle baten bakarkako nire etxeko bakardadean, ez da? Eta askatasun horrekin, baina, badauka pixkat batak bestetik. Eta, nik sortutako pertsonai batekin, ari bat ateatzen bada, perfecto. Bai, liburua irakurterraza da, ze izkera ere gidoia ez da noski, baina zuk esatezuna. Nik uste Jasonezu ere oso konstiente zinela, ez da, aurrak belarritik jasotzen ohituta daude, ez, goazen, ez, orduan idazkerak badu, belarritik idatzita dago, ez, orduan nik uste toi badula, eta gero ez dugu aipatu, baina marrazkik ere asko laguntzen dute. Hala izu mendik egin ditu marrazkik, ez, eta ikusten baizu marrazkik ere, baina pertsonai aktoretan oinarrituta daude, eta orduan ikusi, eta ez, ezagutu ditzakegu, orduan nik uste, badaukala telesailarekin lotura hori ez, eta orduan goazen zaleek espero gustura hartuko dutela. Gainera kontuan eukibia da, naiz eta goazeneko pertsonaiek, 16-17 urte inguru euki ikusleak, askoz txikisa badia askotan ez, beratzi 10 urtekin ja daude, zale amarratuak, eta horiek dia liburua ere irakurriko dutenak, eta hori ere nik idazteko orduan kontuan eukidot.
zuk esan duzuna ez, hizkuntzari dagokionian, gero gertatzen zaizkien gauzak, 16-17 urtekoei gertatzen zaizkien gauzak dira, logikoki ez da. Baina, hori guztia ere pixkat, bai, kontuan eukidot. Eta, aizu, zamian handa juni jata, ikabela letxe. Bueno. Bai. Hombre, nik uste azkenean baliabide horiek beharrezkoak diala literatur zaletzeko. Gero joango dia poliki-poliki, beste mota bateko literaturan sartzen. Ez, luzeagoak, ero beste intensiade batekin, ez dakit. Edozein modutan nik asko irakurtzen dut eta niri karagarri gustatzen zaizkit novela laburrak. Osea, niretzat ehun horri aldetan kapazitatea eukitzia kontatzeko, ez dakit, holako barne mundu bat, ez dakizen bat, unibertso, ez dakizen bat hori irutza jata dara, ikaragarrizko. Gaur egun batzutan, pentsatzen dugu zenbat eta horri alde gehiago, orduan eta hobea dela novela bat, eta ni badakit eskola batzutan inkluso behartzeaz gain horri alde kopuru minimo bat jartzen dizkiete, eta hori terrible irutza jata. Zuk ezin diozu esan 10 urteko aur bati irakurri dabala liburu bat derrigorrez, eta gainera minimo 150 horri. Ostras. Nik uste dut literatur zaletzeko ume bati eman behar diozula azteko askatasuna. Eta askatasun horren gainera azteko liburu bat irakurtzen da espalima zaio gustatzen lagatzeko eta beste bat hartzeko berek aukeratu bezala. Eta komikiak, komikietan oso letra gutxi da, baina zenbat gauza daudez. Ni neurri baten literatur zaletu nintzen baita ere komikien bitartez. Orduan eretzat, dana da baleko ez da, eta batak beste batera eramaten zaitxu. Eta ustot hori importantia dela. Neri ongitorri amatea bakarrik tokatzen ditzea da, baina gauza bat gehitu nahi nuke. Azkenian, hitz egiten ari gera irakurtzaletasunaren garrantziaz, eta baina guzti honek osatzen du produktu bat, goazen bera, arrakasta handikoa dana, eta gure nerabe eta txikiak atxikitzeko modu oso ona da, eta liburuarekin, ez dakit, nire aurra adibidez, irakurtzen hasia dago, denboraldia hasten denako, ordurako jakingo dulako ze gertatu dan. Eta ez dago behartuta irakurtzera, baizik eta irakurtzen du nahi duelako, eta inguruan ere bai. Eta danak horrek, Google Playin dauden 50.000 apuntatuta, hori danak transmedia edo dena gaur ikasi duan hitz berri badela, honek azkenian osatzen du produktu bat, goazen bera, gure herriarekiko eta gure hizkuntzarekiko txikik atxikituko dituena. Orduan, ez diot zureari baloreak endora ez da gutxiago ere, osagarri oso on bada, gainera zu oso ezaguna zea, baina nik uste dut guztion artean azkenean produktu oso on balortuko duguna gure herrian orain arte egin ez dena. Eta txikiei zuzendua, beraz, bide honetik goaztela iruditzen zait, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren apustua hoxe da, eta pozik gaude, bide honetatik jarraitzen degulako. Eta erraz irakurtzeko moduko liburua da, beraz. Bai, eta, eraberian gauza asko gertatzen dira. Zene dute horri alde gehi ez izan arren, gauza asko pasatzen dira. Eta azken batean nipiskat, hau, igual beratzen marruteko ume batek ez du ulertzen, baina errepidea bada bizitzaren metafora bat, ez? Nipiskat hori ere isladatu nahi izan dut, hau da, errepidean, ni gainera asko kotxez asko biltzen naiz, eta niretzat kotxez bidaiatzea da modu ezin hobea gauzak ordenatzeko eta pentsatzeko eta barrez. Orduan, lehenengo liburu honetan ere bai, ikusten da bakoitzak egoera baten aurrean nola jokatzen duen. Bere ala nabaritzen da, zigor zelakoa dan, eta gero basakabin, temporada berrian, demazak itxitxu ez da. Orduan, nik uste pixkat, lehenengo liburua matez ere helburua, Jesus, nola nagoen, zan hori ez, aurkeztu. Pertsonaiak aurkeztu, gauzak jun kontatzen, pixkat testuinguru bat sortu, eta gero ja bigarren liburutik aurrera, hori bai, nik uste dut importantia dela esatea, liburu bakoitz izango dela erabat independentea. Ez dutela loturarik eukiko, bigarrenak ez dauka zerikusirik, esan dut ez da jarraipena, baizik eta bakoitzak du bere unibertsoa, protagonistak ere liburu batetik bestera aldatzen joan daitezke, bigarren liburuan, horretu bali madezakegu, Eider da protagonista, pixkat, ze liburua, bildumak ere euki behar du bere ibilbidea. Telesailari lotuta egon arren, nik uste dut, importantea dela, liburu bildumak ere eukitzea bere ibilbide propioa. Egon gabe, gehiegi
lotuta telesailera, ze bestela eluke eukiko rekorridorik. Ez da izan behar kontatzeko telesailean gertatzen dena, izan behar zer ez da gertatzen, horrez? Osatzeko, bai. Bai, irakurmina pizteko ez da, eta bai ikusmina, nahi izan biak, ez? Independenteak dira, ez? Hau irakur dezake, goazen ikuste eztun batek ere, irakur dezake lasai askoan, baina goazen zale batek ere oso gustura hartuko du, ez? Hasi aurretik, ez? Emisioa, azaroaren 22an uste buruz, hasten badegu, haulen hau irakurtzen badu, jungo da pertsona, jungo da ja zai, ez? Ia aurpegia jarri nahi diot igorri, aurpegia jarri nahi diot, ez? Eta ia nola jokatzen duen, ez? Baina hori bi gauza ditu, ez? Batetik goazenen zirkulua ematen dio borobiltasun eder bat, eta bestetik independenteak dira, ez? Osagarriak dira, ez da errepikatzen ez baten ez besten, orduan batez ere da ikusmina eta irakurmina piztuko duen, ez da produktu bat izatea, eta dandana euskeraz horrek duen balorea handiarekin guretzat.